Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Bueno, heldu da gure 10. atala, eta gaur Jasmin Johan gonbidatu dugu, emakume euskaldu musulmandar baten ahotsa entzuteko. Kaixo, bueno, bai, ni Jasmin naiz, eskerrik asko gonbidatzea gaitxik, eta hori da, ni naiz Jasmin, emakume musulmana, horrez gain amabe naiz, eta bueno, horrek izango zian nire identitateak, ezaugarrixak. Oso ondo. Eta hemen Euskal Herrian jaio zinen, ero? Bai, hori da, hemen jaio nintzen, nire gurasoak pakistandarrak dira, baina ni oinatik jaio nintzen, eta gero, ezi gero ja Bergaran ezin naiz. Eta, la atzera botatzen badugu, espratzen jau pixkata urtzarora joatia, zela bizi izan zinun zure identitate garapen hori? Ba ondo, ni txikitatik musulmana nintzen, ez? Nire gurasoak musulmana zian ez, ni be, eta baina oroipen bezala, ondo, ez? Bakarrik, dauz gauza batzuk pixkat diferente nintzala, ez? Adibidez, nik txarrikirik ez neban jaten, hori igual txikitan, ez? Eta gero pixkaian nera bezaruan, adibidez, nik nire lagunek edanintzen zeben, litruak itzen zeben, nik eneban itzen, musulmana nintzalako, ez? Eta gero igual momentuan hor, nik, klaro neukan, musulmana nintzalako nebala nahi edatia, baina hor, kosta bitzen da, ez? Firme mantentzia hor, eta horrek izango zian, igual, esango neukenak. Ondo, eta, danok azken alixan batez bez, ikusten da, ez? Komunitate musulmanarekiko ero, aurre iritzi, ero arrasakeri, islamofobia, ero, zela ikusten dozuzuk gaur egun euskal gizartiak? Nik nire esperientzia esango banean, neria oso ona izan da, baina bai. Geroz eta gehiago, ze ikusten da, entzuten da, nik nire lanian be ikusten dut, kasuak ez, komunidadia komentatzen da banean eta, baina, komunidadia gizartia guria haunditzen doia, horren parte jende ezberdinak dago ez, ointxez, geroz eta komunidadia be diferentiagoa da, eta batez ben ikuste ez jakintasun asko dauela, eta ez jakintasun horrek jendiak batzutan betetzen dabela partidu batzuk, edo jende batzuk mina nahi da benekin betetzen dabela hor gorrotuakin edo odio batekin, eta hori da batez bez jakintasun badauelako. Jasmin, zuk, hemen jaiozak, eta, bi kultura dizberdina daukazu, eta zelan eraman duzu bi kulturak hori? Ondo, nik esango neuke ondo, baina, batzutan bi partetak pasatian, batzutan askok esaten debe ez, nire bezalako jendiak nitza egiten nian, gurasuak alde batekuak, gero zu beste nun baitzen jaiua, beste nun baitzen ez isa, ez, eta orduan esatu zu batzutan ez alde batekua, ez bestekua. Ez da erreza, baina gero nik uste, azkenien nik nire bi aldiak bisak bezarkatu ditutela, eta bisekin ondo eruaten izela. Pakistanen zan dozu, ez? Daukazula, gurasuen jatorrixa bertan, ezautzen dozu Pakistan? Bai, asko, gainera txikitatik juten ginen udan, ointxe behuten naiz, eta oso ondo pasatzen dut. Niretzate batzutan ara jutia oporretan, da deskonexio total bat. Guztiz. Eta pentsatzen duzu egun baten boltakaran bizi olako gauzako? Bai, baina ez dut uste lortuko nebanik. Zen ere bizimodua hemen jaio izan naiz, hemen inditxun nire gauza danak, ez dutela imaginatzen ointxe derrepente hango gauza danak neban ondo lortuko itxia, hemen ja nire daukat komodidadia, ez? Orduan neban aldatuko, nik uste. Ondo. Eta, pixka berriro estereotipuei o gizartearen begirada horri eutziz, askotan, zuk hijaba erabiltzen dozu, ez? Eta askotan mugimendu feministatatik eta, gizarteak orokorrian nola opresio simbolo bezala ikusten da, zuk zela bizi dozu hori? Bai, hor hijaban inguruan bai dau estereotipa handi bat, ez? Pentsatzen dela, beti emakumiok hijaba eruaten dugun da opresio bezala
enbute hotza olako irudi bat, ez? Enbute jako hijabai, baina justo kontrakoa da. Batez be, Euskal Herrixan edo Oksidentian esango honeban nik adibidez. Hemen erabaten dugun emakumiok, eramaten dugun libre gauzelako. Eta hola nahi dugulako guk sinizmendua duko, gu musulmanak ga, emakume musulmanon identitatian parte handi bat da hijab eruatia, ez da nena, emakume musulman asko dauz ez benek eruaten, baina beste askok bai, eta zuk urrutetik ikusten duzun emakume batek hijab eruaten daunak, ja badakizu musulmana dela. Emakume musulmanek ez beruaten ez, eren gizonan gaitxik, ez eren aitzak esate hotzalako, ez inork esate hotzalako. Eruaten debe, erek nahi debelako, edo bere eta bere jaikuan gaitxik. Osea, hor ez da hirugarrengo pertsona bat. Eren fedia dalako islama, eta erek nahi debelako eruan. Baina hor ez dago inor sartuta, baina telebistak edo jende askok edo erakutzi nahi izaten debena, izaten da, justo kontrakoa, ez? Emakumiok eruaten dugula, obligauta gauzelako, edo opresio simbolo badala, eta orduan, batzuten, hasta ikusi izan dozte penagin, eta da, de pena nada, baina, bai. Parte politxa da, nik politxa ikusi dugu hori, ez hijaba. Bai, bueno, bakoitzak bere gustuak ditzu, ez? Jendiak batzundako hau politxa alda izan, bestatzuntango ez, baina edo zer gauza bezala, batzundako tatuagiak igual politxa dira, beste batzundako ez. Beste batzundako igual piercingak bai, beste batzundako bakoitzak gustuak ditzu. Claro. Eta bakoitzak bere identitatea, eta hortako bat, emakume musulmanona hijaba alda izan. Claro, amenak bakoitza, zure gusto da ibili, ez? Hemen batzuk igual prakak moztakin gustaren juten kalean, bezia praka luziakin edo juten kalea, holako. Bai, hori da, adibidez, berdina gertatzen da adibidez burkiniakin, bez? Emakume musulman askoi gustatzen jakue adibidez, ondartzara edo piztinera jutia. Igual niri hainbeste ez, baina beste askoi gustatzen jakue. Eta hor nahi izaten debe jutia burkinixakin, baina hor dauz ez jakintasunakin gauza asko esaten dira, adibidez esaten dira hori iztala higienikoa, gauza tela berdinekin itzen da bainadoria eta burkinixa. Baina hor dauz, sortuta olako esaerak mina itxeko batez be emakume musulmanoi. Gero esaten da opresio simbolo badala, gure gizonek behartza eskuela, edo olako beste hainbat gauza ez danian egisa. Emakume musulmanik alde beruan burkinixa adibidez ondartzan, erek nahi debelako, ez debelako nahi erek eren gorputza erakustia, ez debelako eguzkitxikan nahi debelako babestiaren burua, edo beste hainbat arrazoi alde behuki, baina errespetagarrixa da, igual, pertsona batek ez da benak nahi ezer eruatia toplesa itxia nahi da benak, edo beste batek eruatia nahi da benak, baina nik uste hor eztabaida bat sortzen dela olako gauza polemikuekin, pixkat ez dianak asko oin arte ikusi, ointxe ikusten hasten dialako, gizartia onditzen doialako, eta orduan ikusitzen dialako, eta horrekin batzuk nahi debe sortzia polemikak, baina lortzen dugun gauza bakarra da, emakume musulmanoi esaten bagatzuela ezin zela joan burkini batekin ondartzara, opresio simbolo badala, justo lortuko duguna da, momentu hortan opresio hori sortzia, eta emakume musulmanak ondartzara edo piztinara jutia utziko debelako. Bai, baina, jente asko igual pensatzen do, ez, zuek guk etorri ga, ez, beste kultura bizitza errespektu kultura hori, ez? Bai, alde berezan hori, beste kultura bat etorri zate eta errespeta gure kultura. Baina nik uste, norbaitxi ez bajatzula itzen minik, eta zur nahi izan ez gero eruatia, eta minik ez bajatzu itzen, ze gaitxik ezin dozuzuk zure gorputza zeuz egeixau tapau. Edo beti errespetuz itzen dianian gauzak edo zer gauzakin, zeba ezin dain. Osea, ez jakintasuna dagoenean, azaldu, komunikazioa gakua da, baina ez dut ulertzen, ez dut ikusten arazoren bat nik behintzat. Gainera, gagu pertsona txurixak ez, gabizenak ez jakintasunetik interpretazio bat ematen, ez? Ero normalian igual eren ahotsa entzun gabe, ez? Ergatik erabiltzen deben, ze simbologia daukan beraientzako, ze garrantzia dauken beraientzako, gu gare gure ikuspegitik
epaitzen, eta inkluso esaten, bueno, eta esan dozuna, importantien erutze gatena, pentsatzen dugun enean zuen eskubideak aldarrikatzen gabizela, guztiz kontrako efektua lortzen dugu, eskenean gixo gabiz mugatzen, eren eskubide hori urratzen gare, piztina batera, playa batera, burkin isakin ezin joan izatia, igual espazio horretatik emakume horrek ateratzen ditugu, orduan. Nik uste hor gakoa dela ez jakintasuna dauela, eta ez jakintasuna dauenean, inbiako zen gauza bakarra da justo galdetu pertsona horrei, edo komunidade horrei, edo justo honen inguruan daukuzuela zalantza, zenbatek galdetzen dau emakume musulmandar bati honen inguruko, gai honen inguruan, inork, edo niri aurrekoan emakume batek galdetzen sostan pañueloan inguruan, nik azaldu notzan, nik eroten dutela, eta ointxe zuei azaldu otzuten, eta niri inork sostan hola azaldu, hola entzun da, bai ulertzen dutela, baina nik betzatzen hau zala, ke pena, eruaten debela, ezin debela eren hilia erakutzi, no seke, baina hori, eta berdina edo zer gauzakin, ez dozuela ulertzen gauza bat komunidade judiokua, galdetu erei, musulmanen ez dozuela ulertzen, eren komunidadian, emakume musulmanen inguruan ez dozuela ulertzen, galdetu erei, eta horrela danei, horrela justo lortuko zu erantzun bat, justo benetan juten dana, benetan errealidadia ezagutzera eruate zaitxuena. Jasmin, arreza da emakume bat Pakistan dara o Maroko dara bizitzan hemen Europa, arreza da? Bueno, neria behintzat esango neuke erreza dela, baina nila hemen jaio izan naiz, hemen ez izan naiz, orduan nik uste gauzak diferentia diala. Adibidez, neria eta nere amana ezin dugu konparau. Nere ama beste herrialde batetik etorri izan, berak beste kultura bat ikusi izan dau, gero hemen beste bat jaso dau, hizkuntza ikasi behar izan dau, ez dau jakingo inoiz, aldau ikasi baina beti dau hor nere amak adibidez ez dakiain ondo hitz egiten, orduan, gero bere egunerokoa eta nere egunerokoa ez da diferentzia, eta nere konfiantza eta bere konfiantza be ez dia berdinak. Claro, eta danerako, lanerako aukerak, eta danerako bai, ez? Bai. Zertan ari zan lanean? Nik gaur egun autonomoa naiz, enpresa batzu gestionatze ditut, nera itxai galtxerua da, Erena, beste batzuk, eta horrez gain interpretia naiz. Eta hor behitzen dute puente bezalako lan hori ez, askotan hezkuntzakin, osakidetzakin, eta beste hainbat arlokin, eta gero komunidadeko jendiak ez dakisenak hitz egiten, eren artean puente lan hori txot. Hor, suposatzen dut askotan ez dela itzulpen gintza literala esaten dana, ez? Horre zentzala mugatu, batutan igual behor kulturarteko zubixak ero beraiki beharko diela, ez? Itzulpen horretan, ez? Bai, batzutan literalki traduzitzen dorzunean, igual ez da ulertzen, eta hor, azaldu inbia da, ez? Baina geixenetan gure lan eitzen duguna da, esaten dozkuena, azaldu eta listo. Claro, suposatzen dut igual familia etorri berri bat, guztiz testu inguru desberdin bat, eskola bateko funtzionamenduak, askotan oso arrotza dela, ez? Eta elkar ulertze hori ikastetxe familien artean ez dela erreza. Bai, totalmente, eta gero askotan gero bukaeran, hori eskertzen da, ez? Lan hau itxia, bai hezkuntzan partetik edo organismo horren partetik, bai erabiltzaileen gaitxik be, porque azkenian lortzen duzu bi alde horreik komunikazio on bat eukitzia eta gauzako beto ulertzia. Ondo. Bueno, Jasmin, hemen dauka bizkate, ala da gutxi entzun duzut, txapairatxia, iratxi bat, lander jauztiekin, entrevista, posible da bizkate berban bizkate zera, pasau da Ramadan, ala da gutxi ez, ala da bi abete hola joa. Hori da, indala gutxi. Eta zer da Ramadan? Bale, hemen behar salduko zu ez edan Ramadana. Ramadana, gure isla, musulmanok 5 pilar ditugu,
errezatzia, jainkoan sinistia, gero donazio batzuk gure aberastasunan, segun zenbat aberastasun eukitzen dugun, horren 1,2,5 urtero, limite batetik aurrerako aberastasun eukitzen bozu, emunin biozu pertsona behartxuei, biharra dauken pertsonei, eta beste, gero behin bizitzan mekara jutia, hajitxera, hori be pilarretako bat da, eta beste bat da Ramadana, itxia Ramadanen hilabetian. Eta, ze da Ramadana, ez? Ramadana da, batez be, egun eguzkixa urten baino lehenago jaten dugu, edo edaten dugu, edo dana delakoa, eta gero eguzkixa sartu arte, egunian ziar, baraurik egoten ga. Ez dugu ez jaten, ez edaten, ez erretzen, ez relazioak eukitzen, ez ezer. Eta, gero behin egun sentixa sartzen danean, gero ja gauza horredanak aldiain. Baina ez da bakarrik hori. Hor, Ramadanen hilabetian bere intentzioa da pertsona bezala hobeto autokontrol bat lortzia, ez, gure buruan, horrez gain fedearekiko be hurbiltzia, pertsona hobiauak izatia, gezurrik ez ezatia, eta beste hainbat gauza, ez, egunerokoen igual batzutan ez dugunak itxen, eta horrekin, pertsona hobiauak izatia. Eta helburua da, behin Ramadanian hastia, bai gure religioakin begerturatzia, bai pertsona bezala be hobetzia, eta gero segitzia, ez bakarrik hilabete hortanin, eta gero ja ez. Baina, pixkat autokontrolo hori lortzia, pixka janarixa eta olako gauzak aparkatzia, eta gero ja... Hori, obligatuaria da, Ez, emakume eta gizon musulmanentzako bai da, nera bezarotikan adin nagusixea izan arte bai, baina horbe beti dauz limitazioak emakume batek aurdun dauela, ez daukazetanin, laktatzien dauen emakume batek bez daukazetanin, bere perioduan dauenian ez da hoitzen emakumeak, horrez gain adin nagusiko pertsonek beste behitzen, umiek beste behitzen, itxen debe, batez be osasuntxu dauzen, edo ondo dauzen pertsonek. Claro, porque hilabete usua da, eta egun kan gabe, dan gabe, hori oso gogora da. Zuke mama du, itxen dozu, ez da? Bai, ni musulmana naiz, nabil egiten Ramadan, baina ez dakit zera exactamente ez, zera porque Ramadan, ez? Baina zuri zuk ze sentitzen dozu hilabete horretan ze ematen duzula. Zer importantia da, nik amaika urteekin hasi naiz, ez? Urtero, hori ez, egin, eta nire zat, oso ondo sentitzen du beti, ez? Eta gogoakin etortzen hilabete hori. Bai, eta gero komunitate musulmanian ospatu itxen da, ez? Gero adibidez irekitzerako orduan jendia gonbidatzen da, iftarrak itxen dia, janari goxua preparatzen dia, ez? Gainbeste denbora gozez egoten ganez, beti sartza jatzu, ez? Gozia eta orduan janari hobiauak itxen dia, familiakin partekatzen die, biharra deuken pertsonekin bel, hilabete honetan asko laguntzen debe komunitate musulmanak, pertsona horrei, eta orduan oso politxe izaten da komunidadea be pixkat geixau egoten da lotuta, ez, bata bestiakin. Igual hemen hainbeste ez da ikusten, bakoitzak bere etxen itxen da belako, tal cual, baina herrialde musulmanetan da hemen gabonak ospatzen diaren bezala. Eta gero bukatzen danean Ramadana horre eukitzen dugu guk Eid, ez, hor ospatu itxen da, hor umiei dirua edo erregaluak ematen dira, kolektiboki reza itxen da egun hortan, niretzat be politxa da, eta oinarte euki izan dutenak txikitatikan oinarte oroigarri politxa da niretzat. Baina gazto asko bai, ez? Porque liftar ikusi duzu ez, maia betetara dala janarrizak, eta hola da. Bai, aurten dena izan dugu, ez? Pixkat herritarrei bergaran gerturatzia, ohitura hori, ero
eta jende pila gerturatu zen, eta politxa izan zen. Polita, bai, espero duk hori jarraituko gau, ez urrero olako gauzakin. Bai, aukera politxa izan zen ez, gerturatzeko eta ezagutzeko eta ez ikusteko berriro, pena horren, ero, hori debekutik, ezin dabe jan, ezin dabe, hortan gelditzen ga, ez? Gure ezagutza hortan gelditzen da. Eta gero kuriosua da, ez? Askotan pentsau dut, ez? Ointxe modan jarri dela, bendela urte batzutan aiun intermitente, eta olako modak eta ez, gorputza ize onurak hartzen dutzen eta, baina ramadana kaltegarri bezala ikusten da, ez? Ero, bueno, esain positibo. Bai, eta ointxe, de hecho, zientifikoki estudio pilua dabiz urtetzen, ramadan honek edo aiun honek edo baraurik egotiak be, zure zelurak be, hobetzen ditxula, edo berriro be, ez da gitxe, regenera huitzen ditxula hori da, eta una ala gorputzan dako, baina, bueno, guk ez dugu hitzen berez, ez guk gure komunitatea hasi zanien horren inguruan esan ezer jakitzen, guk hitzen dugu gure religioak, gure horrela esaten da belako, gure koranien hola dagolako, baina, bueno, gauza honek, ona hitzen dozkuela, guk ja jakin edo ez jakin guk badakigu guretzat ona dela. Bestela seguro ja esala ingo, ez? Hori hola da. Gizakiak azkenean badaki zer itxotzen ondo, zer ez? Oso ondo, bueno, pixkatola maiera bat emateko, ze mezu kimneko zeinuke bukatu, ero... Bueno, nik igual esango neuke, hori, beti ez jakintasunak sortzen ditxula gorrotoa, eztabaidak, arazoak, ez, gizarte baten, eta orduan, beti dauenien olako zehoze, galdetzia edo pertsona horreik ezagutzia. Oso ondo, eskerrik asko, Jasmin, zure ikuspegi partekatzeak ingurekin, eta hurrengo arte. Oso ondo, Jasmin, eskerrik asko. Zuei ondo izan, eskerrik asko.